eman aukera 11ari. Aukeran, 11. Arratsaldeon guztioi, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legean euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzeko eskatu dute 73 kultura eragileek eta sortzailek. Eusko Jaurlaritza prestatzen ari den lege berriari proposamenak egiteko eta eztabaidan parte hartzeko aukera eduki nahi dute. 2019an erabaki genuen aztertzeko eta elkarrekin partekatzeko jardunaldi batzuk antolatzea. Azpeitin jardunaldi horietatik lantalde bat sortu genuen. 2 urte generamatzan saretze lan bat egiten, lan horretan genbiltzala etorri zen hezkuntza lege berriaren ituna. Guk testu hori aztertu eta kezka batzuk ditugu eta proposamen batzuk ditugu, jarrera bat dugu horrekiko, horri buruzko agerraldia antolatu dugu. Irakurriko duguna da hainbat eragilek hezkuntza lege berri horren aurrean dugun jarrera eta ditugun proposamenak. Bildu ginen hainbat kultur eragile, euskarazko kulturgintzaren egoerari buruzko irakurketa partekatu bat egiteko. Ondorio asko atera genituen, baina bat izan zen euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dagoela bermatuta, ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan, ez etxegiroan eta gaur egunera ekarrita ez da ingurune digitalean ere. Kultur industrian eraldaketak gertatu dira. Paradigma aldaketa honen baitan eta azken urteotako inkesta zein azterketek erakutsi dutenez, eten bat gertatu da. Eta gaur egun hezkuntza arautuak ez du bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Ezinbesteko deritzogu une hau baliatzea euskarazko kulturgintzaren transmisioaren gaia lehen lerrora ekartzeko. Bada hezkuntzaz, atzo gurean izan zen Ikoitzarreze EH Bilduko legebiltzarkidea. Astelehenean egindako hezkuntza akordioaren jarraipen batzordearen lehenengo bilera positiboa izan zela azaldu zuen Arrezek. Beraz, gogora ekar ditzagun esandako hitzak. Telen honetan hezkuntza akordioa garatzeko jarraipen batzordea bildu zen, bertan hezkuntza saileko ordezkariak Bildarratz sailburua buru eta baita akordioa babestu genuen 4 alderdiok bildu ginen, eta nik uste dut bilera hori oso modu honean joan zen bilera bat izan zela, eta iruditzen zait ere oso albiste positibo bat atera genuela 4 alderdiok bilera horretatik, eta izan zen 4 alderdion konpromisoa berrestu genuela, sinatu genuen hezkuntza akordio horren alde. Hezkuntzaz ere, baina Nafarrora salto eginda maiatzaren 2tik greban daude Nafarroako haur eskolako hezitzaileak. Eta Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak eskatu die bertan bera usteko. Haren arabera, Nafarroako udal eta kontsejuen federazioarekin batera landutako proposamen bat helarazi diete greba antolatu dutenei. Hau da, 03 plataformari. Abiapuntu egokia dela uste du eta horregatik testua aintzat hartzea eskatu die. Komunikabideei adierazi die proposamena aurrera eginez gero, 03 urtekoen aurre eskolen aurrekontua 27% dituko litzatekeela. Haren esanetan akordio hori irailean hurrengo ikasturteren hasieran sar daiteke indarrean. Bestelakoan, Juan Mari Torrealdai idazle eta ikerlaria hil eta 2 urte eskazera. Usurulego udalak eta Jakin aldizkariak Torrealdai beka aurkeztu dute gaur. Usurbilgo Potxoena etxean. Bi erakundeen arteko hitzarmenarekin, Torrealdaik bere bizitzan landutako esparruak ikertzen jarraitzea bultzatu nahi dute. Torrealdaik egoerak aztertu eta etorkizunerako bideak planteatzen zituen, eta beka horrek hori jarraitzea nahi du udalak eta Jakinek. Bestalde, atzokoa baino giro lasaiagoarekin barkatu, jarraitzen du Pirinio Atlantikoko ikuskaritzaren egoitzaren okupazioak. Eragileak eta hautetziak agertu dira babesa erakustera.
Frantziako Hezkuntza Ministerioaren erantzunik ez dago oraingoz. Atzo akademiako ikuskaritza okupatu zuten, azterketak euskaraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko eta kolpeka eta negarra eragiteko gaza erabili gelditu nahi izan zuen poliziak. Frantziako poliziak alde egin zuenean irekita utzitako leiho batetik ikuskaratzera sartzea lortu zuten Seaskako kideek. Bertan pasatu dute gaua eta Frantziako Hezkuntza Ministerioarekin mintzatzea lortu arte handik ez mugitzeko borondatea erakutsi dute. Bertan izan da Eki Remondegi kazetaria eta Ur Gorostia Seaskako zuzendariarekin izan da. Momentuz ez dugu ez elkargoaren behirik ez EEP-ren behirik, espero dugu ondoko horrenetan eien behi izatea eta orain arte sustengatu gaituzte, beraz pentsatzen dugu eien sustengoa jasoko dugula. Hemendik ez girela mugituko ministroak hitzordu bat eman arte, ministro behiari galdegitzen diogu, bera baita minoritateen gutxiengoen espezialista baita. Reculez, on discute. L'exclamation est effectuée. Très bien. Où il est l'inspecteur d'académie? J'ai pour instruction d'utiliser la force. Eh bien, utilise-la. Tu veux qu'on amène nos enfants pour utiliser la force? Vous avez imposé aux armes, votre protection là. Oui, vous n'avez pas utilisé la force. Lâchement. Baionatik Iruñera salto eginda, Iruñeko udalaren traben gainetik bere egitaragua aurkeztu du Herri Sanferminak plataformak. Enrique Maiak festen erdigunetik kanporatu baditu ere, alde zarrean emanaldi eta ekitaldiak eskiniko dituzte. Gainera, protesta gisa, kalejira itzurazko manifestazio batera deitu dute ustelaren 10erako. Por las declaraciones sesgadas y discriminatorias de un grupo político y el mismo director del área en plena reunión donde exponen que se trata de recuperar el espacio de Antoniuti para los de siempre. Esas son palabras del director del área de cultura, Jorge Urdanos. Antoniuti no es un espacio idóneo para los colectivos de la diversidad. Esas son palabras del grupo político Navarra Suma el día 8 de junio que salió en prensa. Insistiremos en la lucha social por dignificar nuestra labor en el pleno de la sociedad pamplonesa y exigir el respeto a la labor de nuestros colectivos, así como el reconocimiento a su trabajo constante y continuado en el tejido social de esta ciudad, que contribuyen a favorecer la convivencia comunitaria. COVID-19 kontrako txertoaren 4. dosia ez da adinikotara eta pertsona kalteberetara mugatuko Hego Euskal Herrian eta herritar guztiek izango dute zista jasotzeko aukera. Hala iragarri du gaur Espainiako Gobernuko Osasun Ministro Carolina Diarazek barkatu. La Sexta telebista katean eginiko elkarrizketa batean. Ministroak adierazi duenez, osasun publikoko batzordeak dagoeneko hartu du erabakia eta datu zehatzik eman ez badu ere plazaratu du gutxi gora berako bat, udazkenean izan liteke. Bestalde 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kalean, migratzaileen kolektiboen eta harrerazaren arabera. Maiz aterpeetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira, arazoa baina haratago doa. Izan ere, migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Nafarroako gobernuak eta jaurlaritzak gainera, gabezi horiek ezagutu arren, entzungor egiten dietela konponbide eskaerei salatu dute. Egoera horrela, Hamaika telebistako lantaldea Atzori Herrera zareko Txuz Elorzarekin izan da. Denbora guztia da beti oztopoak eta oztopoi aurre eta aurre egiten. Mugak, segurtasun kontrolak, hesiak, kalea, zailtasunak, poliziaren jazarpena, laguntza eza, heriotza.
Euskal Herrian migratzaileek bizi duten egoera lazgarria da. Zenbait kasu dauzkagu baita ere igual 10, 12, 15 urte daramatzate hemen bizitzen, eta oraindik ez dute lortu inolaz ere bere regularizazio dokumentuak, ez? Bere lan eta bizitzeko baimenak, ez? Eta egoera horrek suposatzen duzuen bezala da beste egoera baten sartzen zaitu, ipintzen zaitu beti askoz beste egoera ahulago baten jartzen zaitu, ez? Bai esplotazioaren aurrean lan ezberdinetan esplotatuta egongo dira. Migratzaileen errealitatea ikusezina da hainbatetan. Euskal Herrian, iheslari klimatiko, errefuxiatu zein migratzaile asko kalean bizi dira. Jenteak kalean dago, jenteak lo egiteko tokirik ez dauka, eta gero gainera, jazarpenak, identifikazio etnikoak eta sakabanaketak gauetan eta aurkitzen dituztenean, polizien aldetik itxuraz ez zaigu gustatzen, gure politikoi ez zaigu gustatzen ikusgarri egon daitez. Migratzaileen kolektiboek zein harrerasareek salatu dutenez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ez dute harrera eta gizarteratze planik. Egungo egoera gordinari gainera zenbakiak jarri dizkiete. 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kale horrian. 100 pertsona, 500 pertsona baino gehiago egon daitezke kalean. Salatu dugu, esan dugu, gure kolaborazioa prest gaude bilerak egiteko eta laguntzeko konpontzen, ze ulertzen dugu Bilboko eta beste zenbait tokitako jenteak hiritarrak prest gaudela konponbidean ipintzeko, baina ja ikusten dugu instituzionaldetik ez dagoela asmorik, ez dago iniziatibarik, ez dago gauzak egiteko konponbidea bilatzeko gogorik, ez? Eta orduan planteatu nahi dugu ja nahikoa dela eta bai Jaurlaritzako gizarte gaietarako sailari, bai diputazioari eta bai Bilboko udaletxeari planteatu nahi dugu, ezin dutela ja pelota pasatu batetik bestera. Konponbideak nahi dituzte, benetako konponbideak eta ez itzutzak. Nahi dugu ja konponbidea benetakoa martxan ipintzea, ez bakarrik diskurtsoak, ez bakarrik immigrazioen aldeko euskal ituna sinatzea eta plan marabillosoak eta aurkeztea, baizik eta presupuestoak martxan ipini, jenteak, errekurtsoak, bitartekoak eta martxan ipini eta konponbidea ematen hastea. Maiz aterpeetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira. Arazoa baina haratago doa, izan ere migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Egoera da harrera duina falta ikusten dugula. Ez bakarrik gauean lo edo aterpea edo etxe konponbide habitazionala edo esango genukena falta dugula, baizik eta baita ere egunean zehar egoten direla ezer egiteko ez daukatela, ez? Eta horregatik ikusten dugu harrera integralagoa, duinagoa izan behar duela, eta hortik ere datoz jantokietan harrera ere hobeagoa izatea, janariak eta zaitzea, eguneko tasunean zer ikastaroetara eta formazioera bideratzeko moduak eta ikustea. Ekonomian, makina erramintaren nazioarteko azokak 4. eguna du gaurkoa. 2 urteko honetan adimen artifizialean jarri dute arreta enpresa askok, eta horren inguruan sakontzeko Teknalia zentroko arduradunarekin izan da Udane Arbeo lankidea. Urteren ostean, pandemiaren etenaldiaren ostean, bueltan da makina erremitaren nazioarteko azoka, mundu mailan erreferente dena eta Euskal Herriarentzat aberastasun iturri dena. Aurten 31. edizioa da eta protagonisten artean adimen artifiziala izan dute, horri buruz Teknalia zentrarekin aritu gara. Behar bada azkeneko urtetan Industria 4.0, esaten zitzaiona datuak hartu, ematen du ja datuak baditugula eta horiek nola erabili ikasten ari gehala. Ikasten ari gehala esatez, azkenean adimen hori ikasteko prozesua dela ere, eta hainbat lekutan ikusten da, bai, prozesuak nola hobetu, gauza batu detektatzeko, problema batu detektatzeko, aurre ikusteko sistema garatu,
bueno, hainbat gauzaetan ikusten ari gara, gauza batzu oso simpleak, baina daturik gabe zintzianak egin, eta beste batzu, asko ez konplexuagoak, eta nolabait ahalbidetzen dizutenak aurre ikusten gauzak, ze gertatuko dan zehazki ez, baina probabilidade handiakin ze gertatuko dan laguntzen dizutenak. Teknalia Euskal Herriko ikerketa aplikatuko eta garapen teknologikoko zentro handiena da. Zein makina zerbitzu eta berritasun eraman ditu aurtengo 2 urtekora? Nolabait saiatu geha ekartzen enpresetan edo tailerretan dauden bitarteko ohikoak, batzutan ez horren ohikoak, baina robotak, kabezalak, soldaurako gauzak, lijada gehiago eman eta gauza askoz gehiagotarako erabiltzea. Pandemia osteko krisia eta beste hainbat faktore aintzat izanik, zein egoeratan aurkitzen da makina erremintaren sektorea osasuntsu aldago? Gorabehera batzu egoten dira beti, baina azken aldi honetan ematen du gaina makina saltzaileak ere azken aldi honetan egoera honean daudela. Gauzak oso komplikatua gertatzen dalako eta danak ematen du problema diala, baina, buelta ematen dizkiote eta ematen du negozioa badukatela eta Euskal o Espainiako makina herramientan sektorea potentea jarraitzen duela izaten. Lan arloko gaietan berriz, lan hitzarmenaren negoziazioan Gasteizko Mercedes-Benz lantegiko langile batzordea zatituta badagore, sindikatuek urratz bat aurrera egin dute lan gatazkan eta langilei lanuztera deitu diete zuzendaritzaren xantaiari erantzuteko. Estila. Mercedeseko sindikatuek lanuzteak, mobilizazioak eta grebak planteatu dituzte, izan ere lantegi Gasteiztarreko zuzendari Emilio Titosek akordioa sinatu du Euskal Autonomia Erkidegoko eta Arabako erakundeekin horien babesa bermatu eta sindikatuak hitzarmena sinatzera bultzatzeko. Sindikatuek bestalde pultsua gogortzea erabaki dute eta hitzarmenaren negoziazioaren bilakaera, erakundeen aldetik jasandako presioa eta zuzendaritzak planteatzen dituen baldintzak gogor kritikatu dituzte. Konbenioaren negoziazioa azken aste hauetan abiadura hartu dela esan aldugu. Orain dela 2 aste iragarri zuen 1.200 milioi euroko inbertsioak egingo zirela eta beti bezala hori xantaia bat da negoziazio garaian beti egin izan duelako. Negoziazioen harira, langileon bizi baldintzak okerrera doaz, oso argi daukagu egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko eta espero dugu inorre sinatzea. Dena dela, enpresa batzordeko sindikatuen artean ez dago oraingoz adostasunik mobilizazioak zehazteko orduan. Alde batetik, ELA, LAB eta SK sindikatuek lanuzteak eta grebak planteatu dituzte ekainaren 27tik uztailaren 1erako astean astelehenetik ostiralera. Bestetik, Komisiones Obrerasek eta UGTek 24 orduko 2 greba deialdi iragarri dituzte datozen 2 asteazkenetan hilaren 22an eta 29an negoziazioan aurrera pausorik ez bada. Ekonomiarekin lotutakoekin bukatzeko Espainiako Kongresuak lanaren nazioarteko erakundearen 189 lan hitzarmen berretsi zuen joan den astean. Horrela, Hego Euskal Herriko etxeko langilek langabezi saria jaso ahal izango dute aurrerantzean. Confebaskek ordea uko egin dio haien lan hitzarmena negoziatzeari. Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kastaria. Uste pakete honek gobernuak langileen alde duen aurrera pausoen barne sartu ditzazkegola. Egia da oraindik neurriak mahai gainean dauzkatela, negoziatzen ari direla. Batez ere hemendik aurrera giro inflazionista honetan eta hemendik aurrera gerta daitekeen krisiaren ondorioak saihesteko neurri horiek negoziatzen ari direla, baina beste aurrera pauso bada eta egia da paperak ez dituzten langileak ez direla barne sartzen, baina badakigu gobernuaren barruan baita ere hau kontutan hartzen saiatzen ari direla eta badirudiela inmigrazio legearen inguruan eta aldaketak egingo direla.
Ingurumenari helduta guraso zoek Zubietako erraustegiaren aurkako familien plataformak Arkaitze Errekako isurketaren harira iragarri du Donostiako epaitegiak inputazio berriak eta hainbat froga egitea erabaki duela. Inputatuen artean nabarmentzekoa Gipuzkoako hondakinen kudeaketako Cesar Jimeno zuzendaria dago. Udane Arbea. Gurasosek jakitera eman duenez Donostiako epaitegiak 2020ko maiatzan Donostiako Zubieta auzoan izandako isurketa toxikoari buruzko inputazio gehiago eta froga berriak egitea erabaki du. Arkaitz Errekako errekastoaz ari gara isurketa toxiko hori Zubietako erraustegian sortutako amoniako isuri batean sortu zen. Gertakaria 2020ko maiatzekoa da herritarri salaketa batek errekasto horretan hildako arrainak zeudela ohartarazi zuenean. Ertzaintzak eta Guardia Zibilak espidente bana ireki zuten eta 2020ko uztailean fiskaltzak kasu auzitegitara eramatea erabaki zuen. Guardia Zibilaren ingurumen txostenan azpimarratzen da Arkaitz Errekan dauden 4 arrain espeziak desagertzeaz gain isuriek tamaina handiko animali ere eragin ziela, gutxienez 15 ardi hil baitziren errekan edan ondoren. Duela gutxi maiatzaren 31an magistratuak autoa eman du eginbide berriak adosteko. Zehazki Guardia Zibilaren natura babesteko zerbitzuari agindu dio zehaztu dezala kloroalkanoen eta gertaren lekuan jasotako hildako aingira baten ehunean agertutako metalen maila altuaren jatorria edo isurketa iturria. Barne txosten batean jada azpimarratzen zen kloroalkanoak konposatu oso toxikoa direla eta minbizia eta beste kalte larri batzuk eragin ditzaketela gizakiarengan osasunan eta ingurumenean. Hori dela eta Europar Batasunean debekatuta daude 2004tik. Agindutako bigarren ikerketaren helburua gurasosek gaineratu duenez instalazioak 2020ko maiatzen zuen segurtasun egoera argitza da. Urte horretako otsailetik bere ahalmenaren 170 eta 80 artean baitzegoen. Obrak amaitu gabe, beharrezko probak egin gabe eta martxan jartzeko baimena izan gabe. Ikerketa zabaltzeak banakako 3 inputazio berri sorrarazi ditu, dagoeneko 14 dira, eta horien artean Cesar Jimenorena nabarmendu behar da, Gipuzkoako hondakine kudeakotako zuzendaria. Pertsona juridikoei dagokienez beste 4 enpresa daude ikertuta. Epaiaren erabakiaren berri izan ondoren Arantza González Ezkerranitzako IUko Gipuzkoako koordinatzaileak Zubietako erraustegiren jarduera gelditzea eskatu du, pertsonen eta ingurumenaren osasunerako arriskutsua delako. Politikako gaiei helduta berriz atzo etortzekoa zen erabakia, baina gaur jakinarazi dute. Zigor auzitegiak Jon Paroten baldintzapeneko askatasuna onartu du, baina fiskalak helegitea jarri dio epailearen erabakiari. 32 urte daramatza espetxean Parotek, alabak bideak Emmanuel Macron, Frantziako presidenteari dei egin dio, gaia berehala bere gain ardezan politikoki. Euskal Herriko hautetzi eta gizarte zibilak daramaten dinamika eraikitzailea lagundezan, eta prokuradordearen isiltasunen aurrean, estatu buruak eta bere gobernuak ez dutenez bake prozesua kontuan hartzen ohartarazi dute. Egoera horrela uztailaren 23an Ipar Euskal Herri osoa blokeatuko duela iragarri du bakebideak. Bestalde, sare euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak salatu du Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak trabak eta oztopoak jarri dizkila larunbaterako Iruñean deitu duten mobilizazioa egiteko. Zehazki manifestazioen aurretik egitekoak zituzten 4 zutabetatik 2 debekatu dituzte, 2 egun eskaz falta direnean, ekialdeko eta mendebaldeko zutabeak hain zuen ere. Euskal presoak oraindik ere jasaten dituzten salbuespen neurriak salatuko dituzte protestan. Iruñeko kartzelak presoei jarritako oztopoen berri eman diete Nafarroako ordezkariei. Foro sozialak dokumentu bat osatu du eta Jose Luis Arasti Perez, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzari eta Nafarroako parlamentuko talde politiko guztiei eman die. Baita Nafarroako gobernuko hainbat kardunei ere. Bestalde, itzuli da azken arrok jaialdia Mendizabalera. Gaurtik ekainaren 18ra arte hainbat talde igoko dira Oholtza gainera.
2000 inguru edo. Leku guztitatik, langileak eta hori, Castellón, Albacete, eta gero jendea, atzerritatik ere bai etorri dira ikustera. Yo personalmente soy de Murcia. Yo soy de Sevilla también, es la primera vez. De Bilbao. Que no le falte nada a las personas que están aquí en el glamping, si algún colchón está pinchado, recambiárselo. De Albacete. De Madrid. De Zaragoza. Pues nada, ver el festival y pasarlo lo mejor que podamos y ya está. Pasar calor y disfrutar, espero. No, Fesprin, así los que más. Toy Dolls, Dipty Honey, Ilegales. El sábado brutal y Fumanchu esta noche. Yo venía a ver a Patti Smith y bueno, Fesprin, Ilegales, Jerry Cantrell. Udako Euskal Unibertsitatea askotariko egitasmoen bitartez ospatzen ari da 50. urte horrena. Eta ezagutzen ez dutenen herritarrengana iristeko eta erakundeko bazkideak eta langileak omentzeko asmoz website bat sortu dute. Gurean izan da gainera Kepa Sarasola Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria. Hainbat jarduera prestatu genituen 50. urte horrena salata eta antzerki kontuan zerbait egin nahi genuen. Eta azkenean atera da ganberra da hau, baina ganberra da eraikitzailea ere, ez da bakarrik zera. Aktore bakar batekin, hori barreserkan ibiltzen da, barreserka taldean ibiltzen da Mikel Irazusta dago hor, importante, antzerkiari bidea ematea espresioa lantzeko, gure proiektua lantzeko, antzerkin bidez, txantxaren bidez, zehona. Eta hor beste bi elementu aurkeztu, topatu genituen bidean, Irudamatxo eta Bira produkzioak. Eta orain, bekadunak izeneko humorizko fikzio sailaren aurreapen bat. Bai, sartu. Kanpoan etxongo zaitu ziren. Eskerrik asko. Bueno, badakizu oso momentu berezien etorri zarela, ezta? Bai. Bai. Asmo handiak ditugu, etorkizunera begira jarri gara. Eta nahi dugu zu bat gehiago izatea. Gutako bat. Hau zer da, sekta bat? Errepikatu nirekin. U, E, U. U, E, U. Fuerte! U, E, U. U, E, U. Hori da, hori gara. U, E, U. Eta nahi dut hori entzuten duzunean etxean zaudela sentitzea. Ados? Bai, ados. Etxeko kontue izo, gaur gauean izango duzuen musika zuzenean saioko programa berria ikusteko aukera. Oraingoan, Koldo Otamendi aurkezlea, Jota Martina taldeko lagunekin izan da Larrabetzun. Ikusi ditzagun jarraian saioaren aurreapena eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina, zein da nire lekua, norena da mundua. Joera aldak duen neurriak diseinu